EHU azokak, Euskal Herriko Unibertsitateko orientazio azokak, aukera ematen dizu zure unibertsitate ikasketak ondo hautatzeko. Zure prestakuntza bideratu ahal izango duzu eta horrekin batera, zure etorkizun profesional eta pertsonala ere bai. Gure herriko unibertsitate publikoa ezagutuko duzu. Bertan, graduko titulazio baino gehiago aurkituko dituzu, 3 kampusetan banatuta dauden 20 zentroetako batean ikas ditzakezunak. Gurean ikasten baduzu, munduko 200 unibertsitate onenetako batean sartuko zara. Guztira, 20.000 unibertsitatetik Xangaiko rankingaren arabera. Gure unibertsitateak kalitatezko prestakuntza emateaz gain, jakintza arlo guztietan garatzen du ikerketa eta berrikuntzarekin eta garapen zientifiko-teknologikoarekin konprometituta dago. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasteak aukera emango dizu, enpresa, administrazio eta elkarte ingurunearekin harremanetan jartzeko. Urtero antolatzen ditugun 11.000 praktika baino gehiagoren bitartez. Halaber, gero eta gehiago erabiltzen dugu prestakuntza dualaren eredua, eta horrek ahalbidetuko dizu unibertsitatean ikastea eta kontratu bat izatea aldi berean. Eta baita kontuan hartzekoa ere, bizitzaren eta ezagutzaren ikuspegi inklusiboa eta irekia duen unibertsitate batean sartuko zarela. Euskal Herriko Unibertsitatean egoera ekonomikoak ez ditu aukerak baldintzatzen. Alderantziz, norberaren ahaleginek eta helburu baten aldeko konpromisoek sortzen dituzte aukerak. Gainera, irakaskuntza eredu propioa dugu. Eta horren barruan, gure graduetan matrikulatzen diren pertsona bakoitzak markatzen du bere ikaskuntza intelektual eta profesionaleko ibilbidea. Eskerrik asko EHU azokara etortzeagatik, eta ziur nago gure eskaintza zabalaren barruan egin nahi dituzun ikasketak aurkituko dituzula.